hiltzera. Ilaski, egin dute formakuntzatxo bat edo. Igarle medium ikastaro bat, bai. Oso interesgarria. Eta goi mailako, erdi mailako grado medium, esaten diote. Eta pizkat ikusteko ze etorriko den saioan. Orduan, oso simplea, eskumuturrak utzi mesedez. Eskumuturrek. Eta ikusiko dut gaur milu zen Vale. isitasuna mesedez. Bueno, isi ditzen duten, segi horrela. Zakua ikusi dut. Zakua ikusi dut. Zakua ikusi dut. Uxua, Antxon, Gabon. Zakua ikusi dut. Gero, nork irabaziko duen hori ez dakit. Edo banatuko dugun ez dakit. Zuek ondo zaudete? Bai. Oso ondo. Bale, fenomeno. Ze vibrazio, gaurko saioari, zuek ez duzu ikastarorik egin. Baina antzeman dezakezue, akaso gaur irabaziko dugu? Badaukazu susmorik? Bai. Bai. Bueno, Antxon bien artien badau, olako. bai, ez da, konexio bat. Bai. Aurrekoan, finalera sailkatu zero, aurrekoan baino gertuago ibiltzea, zaila ez da izango. Edo pare. Baita Edo ere. okerrago. Bai, zuzenean ja. Txardel gorria eta etxera, ez da? Tira, bost saio egin dituzue, gurean, 880 euro irabazita. Pozik, gustora. Oso. Baina gehiago nahi, Bai, aukeran. ea eskumuturretan ikusitako hori betetzen den. Animo ebikote? Bigarren saioa lekeitiotik datoz, zemoz mutilek? Ondo. Lagun eta lankide edo lankide eta lagun edo ze ordenada? Lehen lagunak ginen da, gero urte hau eta gero ez dakit lagunak izate zeiduko bado, baina... Lankideak bazarete hori seguro. Lankideak bai. Bale, etorri zarete lankide eta lagun izaten. Gero urten agian lankide bakarrik. Pobre etorri gara, iguala beraz, joan. Bigarren saioa, zuentzat, bueno, xabat aurrekoen aipatu genuen, aurreko miluzen eta egonda, bueno, Antxon be bai, ez ara bakarra. Zein presio, orain? Ondo, asko aldatu da, baina esentzi bardina mantentzen dago. Oso ondo, eta oier esan dugu, bueno, baxabatek ekarritxe esatozela. Ondo, estrainaldia? Bai, pentsa baino asko sobeto. Pentsaten eban guapua etxipagarri destakako nebala, da resulta que gauza batzuk jarri otezela. Eta zako irabazitxe? Bueno, ya, bizarren ator, da, gezor ator, oza... Ongi etorri, bikote. Artistiek, oso ondo. Eta kontuz, Legazpitik 10 Zaida eta Ainara ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Miluzeko aldi honetako lehenbiziko 10 izan ditugu aita seme, ama seme eta tankerakoak 10 zuek lehenbizikoz. Nolatan animatu zarete? Fiantza, Bai, fiantza. Nolatan animatu gara ba, Zaida? Pues ni bere garaian etorri nahi nun, baina bikoterik ez nun aurkitu. Eta bueno, orain honetan, ibili nintzen, ez zuen nahi, eta lagun batekin etorri behar nintzen, baina azkenean, bira. Konbentzituta ja. Bai, Engainatu engainatu dut. Erizain laguntzailea zu, Bai. Ainara, zu berriz ikusentzunezko komunikazio ikasten. Bai. Bigarren mailan. Bai. Zer moduz? Ondo, momentuz ondo. Vale, oso ondo. Fitxaketa irakurtzen hemen Zaidak aipatu du dirua bildu nahi lukela Erasmuserako. Zu zoaz Erasmusera? Bai, Bueno, igual, bueno, kaso bizitan. bai, bizitan. Baina Ainara da joatekoa, ados nora? Milanea. Milanera. Ze ondo. Eta Milanera joatetik joatera aldea baitago, iritsiko bagina Milanera zakua soinean hartuta. Hori bai Erasmusa, Esan dakoa, eskumuturrutan zerbait nabaritu dut. Ondo. Ia zuentzako erortzen, Ongi etorri, aprobetxatu, Ainara telebista eta barrutik eta ikusteko, Hau da datorrenata. Haupa, txeko danak, danok hauz, baitu, ondo. Mira, Venga, bai, haupa, antregoan. Naiko nuke, gero, sesio luzeago bat. Vale, ados. Ia ze ikusteztasun. Itxaron zerrendata badaukat, nahi baduzte, apuntatu eta... Ondo. Ba, erantzun eman dementxe, baltxa, saltxa, poltxa, lotxa, otxa, utxa. Claro, hemen bertxolari zinguratuta gauz. Hori ba. Gustora egongo dien. Usi Antxon, hasiko gara, erantzuten? Bai. Guazen, denpora. Pertsonaz, nahaztu eta beste bati eman diot eskua, ai ama ze. Lotxa. Andre batzuk bezala, euritik babesteko jarri dut buruan. Poltsa. Oean lasai nengoen, entzun dudan arte sukaldetik zetorren. Otxa. Anartzek, aste arte eta ostegunero dantzatzen du, baltxa eta... Saltsa. Goizeko 3:00 aurkituko duzu eskola. Utxa. Burgi aldean, trebeak dira enborrekin egiten. Baltsa. Jonek penaltia jaurti eta egin du. Utxa. Osondo, Santagedan makilak lurrean kolpatuz ateratzen dugu. Otsa. Zuberoko lagun batek kuadrilari esaten dio. Poltxa. Baltxa. Lasterketa amaitu eta gero...
Horita, kuadrilari baltsa ere esaten zaio orduan. Baltsan ibili gara batera eta bestera. Bueltan, 8 zuzen erantzun da 80 puntu. Xabat oier, bestiek ez dauz erregalateko. Ia zauek, Guazen mutilek, denpora. Egin dezagun topa, txin diruaren. Hotza. Donostiako piratek hiria abordatzeko ere ikitzen dute. Baltsa. Anek oholtzara igo bezain pronto galtzen du. Lotxa. Ahatearen kuakua eta eperraren txortxorra dira. Hotza. Ez daki geldirik egoten beti dabil non aurkituko. Saltxa. Zorroa euskaraz, ez da Antonio Banderas. Poltsa. Titanic ontzian ez omen zeuden denentzat. Baltsa. Baltsamikoa da guztien artean nire gogokoena. Saltxa. Neguko hotzari aurre egiteko gauero egin dut bero-bero lo berekin. Poltsa. Kuadrilako bidaiatik itzuli eta sentitu naiz bat-batean. Utsa. Ai, bale! Hau saltxa, Amar! 100 puntu, sekulakoa! Zaida inara basiko gara puntuak biltzen geube, utxik egin barik, sorte honeskak, Guazen denpora. Buzkerra bota eta atera zait hotxa, aldi berean sentitu dut. Lotxa. Supermerkatuan galdetu didate ea horrelakorik behar nuen. Poltsa. Eskolako txangoetan beti mareatzen nintzen ez, ematen zidaten. Poltsa. Robinson Crusoek erakutsiko dizu nola egin. Baltsa. 3 lagun dira, berdea, pilpila eta bizkaitarra. Saltxa. Olentzero eta Mari Domingi etxean sartu zirenean entzun nuen. Hotsa. Lanbiden ikusi dut, zabaldu berri dutela lan. Poltsa. Poto horretan airea dago, beraz, esan daiteke ez dagoela erabat. Utsa. Friends telesaileko azken atalean ikusten da protagonisten etxea. Utsa! Utsa, alde egite dut eta... Boa! Zora harri, Ustuta, fondo, beteta markagailu guztiak. Ongi etorri, hau da azteko modua, 80 puntu! Uxuetan, Jon, saltxa, baltxa, denetik dantzatu beharko da. Hartu lekua beraz, Jon? Ia ba, zandakoa, momentu ondo beteta ditugu markagailu guztiak. Beste 4 kontzeptu. Asmatuta 80 puntu irabazteko aukera, denbora. Kirola. Sakatu. Aukeratu. Hori da. Ipar eskia. Eski nordikoa. Martxa. Bai, Ipar martxa. bai. Objektua. Gidatzeko volantea. Gidartzeko volantea. Kotxea, autoa. Bi, gidari. Tandema. Oso ondo. Taxia. Tandema. Sidekarra, motorra. Gidatzeko, gidaria. Garraioa. Esan duzu lehen duzue. Ia, marrazten. Astoa. Lorea, pinpilin pausa, udaberria. Tximeleta, egan. Udazkena, udaberria, uda, negua. Metamorfosia, larba. Venga, bero, Larba, bai. oso ondo. Larba, bai. Pertsona, begia, kantaria, bertsolaria, txistua bota, tu. Ez. Korroka da, Ez. Oso gertu, ekintza da. Yes! Demora bukatuko zaigu. Txistua bota ez, txistu egin. Bai, Bakizuie? Txistu egin. guk ez oso ondo, Lastima. Kotxe automatikoe. Bai. Autora iritsi gara, baina automatikoa behar genuen. Hori da, lastima, martxa eta nola ibili eta... Ez da utxarto, 2 puntu hau pasuek. Xabat, Oier, zuek txistua jotzen da? Bai. Ja? Oier, perkusio jolea? Bai, hori nervioso nolako da. Bai, urduri zaude? Bueno, Xabatek hartuko du lekua. Horretxe etxi. Bai, Eta ezabat hor- bakizu txistu zoten? Txistu jota kantau. Bai. Ez. Ah, Bueno, hemen txisturik akaso tokatuko da, Erne, 4 kontzeptu, demora. Txaboia. Ilea. Bai? bai? Moztu. Ilea. Estentzinoiak. Praga kamisetak. Ez. Txanoa. Ez. Ia, marrazten.
Maia. Ondo? Bota, bier. Jesucristo, Maia, Lampara, Gatza, Horizua... Feminismoa, bertsoa farija, Zerrari. Ez dute... Etxea, Bai. Iriza... Etxetik, iria egin, etxe, teiatua... Ez. Itz, bat, bi... Etxetik, mudantza... Oso no. Zer da hori? Bizkorro bier bota? Maiza, Baskarija, Farija, azken afaria... Tabernako barra bat. Tabernako barra bat! Bai, bueno, askotan gertatzen da, igual sekula ez dara egon taberna bateko barran. Ez, nien nahi salida, ez da gustaten. Aldiz, feminismoa bai, Hor feminismoa ikusi duta. Ai, da zun hori simbolitu, osea, esan hori. Musiki esan, oso ondo egon da, txabat, oso ondo egon da. Hileko tintiebe bai, aurrera tatzeri bili gara. Bueno, bakarrerekin geratuko gorgoi puntu zuen markagailura. Begira, izan zireken kantu bat hori ere, ama alabak tabernan daude. Ikusi dugu zertokatzen den? Imintziok eta trebean hor da biotatik? Bueno, ni esango dugu. Einara, bai. Hartu lekua, Vale. ikusentzunezko komunikazioa ikasten ari da. Eta hor ere, zerbait ikasiko da, gu ere aritu ginen. Imintziok eta, jende trebea ateratzen da hortik beraz. Erne, hor txelau kontzeptuak, denbora. Negarrez, mukiak. Negarpiloa. Bai. Zea, sotina. Bai. Sotina. Negar zoteina, no? Bai. Negar sotina. Ia, marrazki bat. Bota, oina, takoia, orpoa. Orpoa, oso oso no? Leku bat. Maia, hitz egiten. Atril batean, atrilean, zea, islaria. Bueno, bero. Islaria, zea, mitina, zu, zea, manifestazioan, mitina. Aldatu. Lorea, Bai, lorea, konkretuki. oztoa, margarita, zea, Itxilorea. itxilora. Bai. Eta, azkena? Azkena, zea, kontzertua, Ez. ez mitina, itzaldia, zea, zu, zea, islaria. Bero. Islaria, baina, ez ne? Orokorra, liderra. Nola, liderra, joe. Orokorra zen, bai. Bai. Orokortu behar genuen. Bueno, hiru. Ainara, liderra izateko faltatzaizu beste pixka bat, baina oso gertu zinen, Altuera igual. Ez. Hori ez du altuera, nien naiz liderra. Hementxe, daude, alperrik, altu. Osa ondo, iru, neskak 60 puntu. Itz eskotua. Eskotatu ditugu gaurko hitzak be, bai? Usi be badu be? Ariketa egiteko goz? Zebre guztako da? Usi be? Ariketa hau? Gero esango izut. Orokorrien hasi aurretik? Bai. Guazten sorte bat, denfara. Egonkortasuna, Oreka, antonimoa. desoreka, Etxez, aldaketa, Wow. platoan, kamerak, goian, fokoak, bai. Argiztatzeko, bai. Fokua, ondo bai. Desoreka, oreka, eskola, balantza, rimatu, kontrola, bai. Wow. Intsektua, eulia, txikitxoa, eltxoa, gazteleraz, moskitoa, bai. Hau pasuek. Egia esan, oso onak zarete, Zuek ere egin duzu, grado medium, zuek ere... Egon da telepatiatik edo zerbait, Eta trikimailu asko be, bai. Hau, kontrola, errima bat egin dut, hala. Kontrola, 80 puntu, sekulakoa. Si? Landu, bakalau.
Zer? Errimatu, lau. Ah. Claro, eske... Gu, ez gara onak. Gai. Gu gara aurkezleak. Biok iteskutura joan berko nuke. Kontuz. Xabat eta Oier, zegoen ariketa egiteko momentua. Bengo Oier, konexio hori martxan jarriko dugu, konzentratu egingo gara, puntu asko jokoan. Hor. Denbora. Frenatu. Azeleratu. Osondo. Zerbait. Egin. Egia. Absolutua. Dela. Esan. Bakartu. Ukatu. Kontrakoa. Baieztatu. Beste bat. Afirmatu. Antzekoa. Onartu. Osondo. Ni. Bertsolaria. Zoroa. Pertsonaia. Laguntzen. Psikologoa. Antzekoa. Terapeuta. Pastillak. Psikiatra. Bale, keinu barik aldala, Bai. Borobila. Oier, torri. Oso ondo. 0. Zenbakia. Bai, oso borobila. ondo, Bigarrena borobila Segurakoa. zenbakia. Oso onak denak ere. Bai. Eta ze arriskutsua Oier ondo atera da, baina esate duten lehiakideak. Ni... Hor atera daitezke, adjetibo asko. Asko esautzen gara. Oso fin. Nik puntu egan horritu, baina iru gai puntu emozionatu. Ni, eta hor zabaltzen da, abaniko bat, kontuz. Ba, malabak, beharko dugu, zegoen arteko konexioni. Nordue, zaide hartu leko mesedez. Bortxe, banaka, eskutatuta ditugu nitzoiek asmatzeko gai garen, eta zegoen arteko sekretutxuok be, aireratuko dira, seguru, hau parezak, denpora. Aste artea, Astelena. Erroan dago, Ai. ezin da erabili. Ia, Beste bat. segi. ibili, Korrika. bakoitza, Oinak. paso. Karratua, Borobila. bestea, Triangelua. bestea, Laukizu zena. bestea, Hexagono. paso. Mendian, Ibili. belarra, Zelaia. Ai, Ondo. ispiluan, Ikusi. zu, Erretratua. Ai, bero. Ai. Ai, torri zaidan. erretratua ez, erreflexua. Pausua bazuen ainarak. Bai, apurtxu bat egin, hor geratu. Bai. dago, Bai, ze segizkero, bai. eta Oraingoa hori, nola izan astelena, den, bai. aste erabili baitugu erroan zegoen. Baina zelaia sartu da, 20 puntu zuentzat beraz, ondo. Pausa ban. Markagailuak tribuaren berbenatarian, 200 puntu urretxun. 180 lekeition, 160 legaztian. Ba ezer erabaki barik, iaia berdinketa irukoitza, daukagu. Usi bantxon, abantaila txiki bat, zegoen alde, guazen denpora. Erosotasuna. Pontza. Erosotasuna. Aizanaia. Iraina. Aputioa. Sabel handia. Pontza. Apurra, pixka, oi hartzunen. Pizarra. Barregarria. Bardakia. Xabat, Erosotasuna. Aizanaia. Iraina. Aputioa. Sabel handia. Pontza. Apurra, pixka, oi hartzunen. Pizarra. Barregarria. Zin izan da hau? Txirenea. indarrak ondo neurtuta, errebotea bildu, eta laurekin 40 puntu, lekitxora. Bigarren taula, xabat, seguran zuten lehena. Guazen denpora. Ohartu, konturatu. Kargutu. Desegin, birrindu. Txirtxilatu. Dirua, sosa. Ezkurra. Giro aparta, azpeitian. Mamasa. Debekatu. Gebendu. Liraina. Jaikia. Ondartza, orbai Ariatzea. berren. Aupa.
Bateko errebotea besteko taula. Hau da, puntu pila. 100 puntu! Zaida, eta Ainara utzi aldala, taulari. Asmatu inbehar. Asmatu behar, baina sailkapena posible. Guazen, Zaida, denpora. Alegia, fabula. Elezarra. Itzezitz. Ipiapa. Biguna, leuna. Emea. Ahots marrantatua. Beterraba. Alegia, fabula. Elezarra. Itzezitz. Ipiapa. Biguna, leuna. Emea. Ahots marrantatua. Erlatxa. Ondakinak. Erresak. Erremolatxa. Beterraba. Zora biatuko norta galdu gernikan. Turdidu. Hau pasuek. Ama kasi eta alaba bukatu. Zora garria, Arrituta? Bai. Hala da, hona zareteta, 100 puntu! Markagailuak onela geratu dira. 200 puntu urretxun. 320 puntu lekaition. Legaztion 220 puntu. Uxuetan Jon! Urretxuko anaiarrebak, lehiakide finak, bizkorrak oso, gainontzekoak ere bai, noski, hala gertatu da, eta 5. saioan, akabo, 2. buelta itzuli honetako ibilbidea. Ze balantzean, Jon? Eharra. Eharra. Gustora aritu zarete? Bai. Gustora eta lanak ondo egina, noski, 5. saioa 898 euro badituzue, errenta ordaintzeko behar genituela, baina horrez gain, beste kapritxoren bat edo? Zati bi, inbar da, Egia da, noski, eta gero hogasuna, eta bueno, hori guztia ez dugu kontatuko noski. Baina zeuen buruarekin seguru konforme, guk zuekin asko gozatu dugu, asko eskertu dugu, 2. buelta hube bai, zeuek berriz ikustie, eta azten luze honak zareten argi eta garbi geratu da. Eskerrik asko, bihotzez, etortziarren. Papa, bikote, bi esker. Eta mi luzen, aurrera egiteko, txalo jotzen azizaren eta segiko dugu horretan, txalokiak banatzen ditugu tarteka. Eta, bueno, txalo aldiro jo nahi diegu, ondarru tarrei guztiei zoragarria baitira. Iritsitza egun pieza zoragarri bat, Instagrameko Waldi Xederra erabiltzaileak partekatutako argazki bat da gainera. Eta argazkian hause ikus daiteke, katxondo parraindegia. Zer da kontua? Azalpena ere badauka eta pandemia garaian, tabernak itxita zeuden, eta ondarruko gazteak elkartzen omen ziren ja itxita dagoen atxondo arraindegiaren bueltan han festan eta aritzeko. Festan aritzen ziren ez izena ere aldatzea erabaki zuten, atxondo arraindegia orain katxondo parraindegia da. Orduan, segulakoa, txalo bero bat eta ru, ondarru, beti! Segi horretan, katxondo parraindegia. Xabaten doi barreka, zeo zerroa dakizio, niri buruz bai. Entzutez. Tokiz ezaunetzen jat. Ondo. Gainera oso pike sanoa dago. Bai, Dano era launak. Rollo ona. Aldaketan egin da. Bueno, lekeiterrak gure veteranoak, ja? Ja. Zemuz? Ondo. Ondo, sailkatuta ondo. Eta Zaida eta Ainara, sailkatuta ze ondo, ez da? Ze pixu ganetik enduta. Erto, hau paneska. Pixuak puntutan, pilatzea komeni orain. Definizioak horretarako, ondarrutarrekin, barkatu, lekitarrekin azita. Ez gaitxo ofendi duten, Venga. Xabat, denbora! Kantuak biltzen dituen objektu biribila. Diskoa. Bai, disko batzuk egiteko erabiltzen den materiala, Viniloa. bikain, vinilo asko biltzen dituen pertsona. Bilduma zalea. Ondo, gustu alternatiboekin lotzen den pertsona, Hipia. antzekoa, oso antzekoa. Ez da hippia, baina berdin hasita. Hipi... Zerroa. Hipsterra. Bai, hipsterra, ondo. Neguan egiten diren udalekuak. Negulekuak. Bikain, zeruan eta zinemaldian egoten direnak, Izarrak. segulakoak. Bi harirekin egiten den lotura, Korapiloa. bai, antzerki, film edo eleberri baten korapiloa. Oi. Bai, Historioa. Ez. korapiloa zehazki, Ez dakit. intriga sartzen da hor, eta erretxina berehala sartzen dena, ipurterrea. Intriga berak jarri dio, ariketari, 750 puntu. Zaida eta Ainara, beste hainbeste.
Bai, a ber. Aurrera egin, soka luzatzen hasi barra dago, beraz, txandaka. Zaida, lehenbiziko azurretzat, denbora. Itxasura lurruntzean geratzen den gatz ondarra. Kresala. Bai, usain gozoa emateko egiten den gaia. Lurruna. Lurrina. Hori bai, lurrina aplikatzen den tokia. Larrua zala. Ondo, baratxuriak, biberrak eta tipulak lotzeko erabiltzen den soka. Soka edo... Sorta, no. Atzekoa. Korta. Kontuz, oso gertu? Gorta, borta. Ez. Sorta. Ez da ere? Kor da. Nahasi gauza bat beste bat dela pentsatu. Nahasi gauza bat beste bat dela pentsatu. Nola zaten da hori? Ui. Apa zaida? Krontatu. Oso antzekoa. Prontatu. Trompatu. Liburuak sendagai moduan erabiltzen dituen teknika. Biblioterapia. Oso ondo. Eta ermita inguruko zelaian egiten den ospakizuna? Oso ondo neskak. Erromeria. Lau, 40 puntu. Hasi gara puntutxua pilatzen bigarren fase honetan. Eroglifikoak datoz. Horretarako egokia izan daitekena. Oie, hori zer da? Putz hori zer da? Ondo edo txarto? Ondo. Gero zangotzu, hone berdin. Lehenengo eroglifikoa, adidanok, denpara. Egunero ospatu behar da. Pizza, Bai. pizzak, zitzak, zizak, Bero, zizak, pizzak, a ber, Ziztabak. bizitza, Kontuz. bai. Xabak laguntzeko nahi benetan, baina esan dut aterako du. bai, Pizzak zenbat. Pizza eta pizza, bi pizza. Vale. Bi pizza. PZ gaitxik aldatu eta bizitza. Oso ondo. Ospatu, egunero bizitza, Oso eh? filosofikoa. Egize da, Bai. Pizza janez, adibidez, ospatu daiteke, egunero, bueno. Egunero ospatzen bozu pizza zanez. Asko ez ospatuko. Bueno, birimbolaka ospatuko zu. Bueno, bigarren eroglifikoa, guazan denpara. Asko dira euskarazko, nor da? Nor da hori? A ber, eskultura. David, edo zelan da. Bai, venga. David. Edabideak. Vale. Irakurtzen hasten gara. David, Miguel Angelen Davida, eda eta bi de. Edabideak, oso ondo. Oier, asmatzen saiatu garen, aritu da Davide kontemplatzen. Espirituari eskatzen unez laguntzu Ah, bueno, euritzeko. ondo. Etorri gira. Eta moztute egon da. Baita. Honenan. Florentzian dau. Ikusi dut aurrez aurre. Eta? Eskultura izan arren. Hirugarrena, guazen denpara. Kontzertura ekarri dute. Trompeta. Bai. Trompetaria. Oso ondo. Elefantaren trompa behar genuen. Trompa. Akendu eta gaitxik aldatu. Trompeta eta aria. Trompetaria, bikain. Jo ditzatela trompetak, lekeition. 3-2, 80 puntu! Neskak. Ondo, eurek. Bai. Bai. Ia zuenak. Asmatzeko gaizareten. Hau neskak. Lehenengo eroglifikoa denpora. Goizean entzun ditut. Bi kanpai. Kanpaikadak. Oso ondo. Kanpai, kak, eta dak esaten dio. Duk idatzi dak esan ateari Charlesek. Oso ondo. Kanpaikadak. Bikain. Oso ondo, batetik bat. Bigarrena denpora. Kutxa bat aurkitu dugu. Lurrazpian. Lurrazpian. Bai, bestera batera. Lurpean. Bai. Lurpean. Bai. Lurpean eta lurrazpian be, seguraski, ontzat emango genuen gu olako egaralako, baina lurpean asko zobeto. Lurpean, oso ondo. Asmatu dute bi aldiz, ia. Modu batera, bestera. No, hirugarren eroglifikoa, denpora. Hemendik ez da ikusten? Aginadarra. Agina ez. Ez. Hortzadarra. Bai. Ondo, Hortzarra barra, errekenduta hortzadarra. Oso ondo. Zaida
eta Ainara sailkatu eta ze erakustaldi. 3-4 puntu zuek ere. Apa! Eta orain, radar guztiak ondo piztu, ondo martxan jarrita. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu. Orain, ez dakit nola den letra, jode. Burdurik garen ez. Ondo. Abestia egin behar dute grabatu, ez dela... Bueno, ulertu duzue, mi luzeko eskua eta horrela eta hori guztia. Lekitxo, zuena lehenbizikoa, Lekitxo nabiatuko dugu induzketa, Xabatoier. Hoxe zuen esaldia. Eta Erne, enuntziatuari. Xabier Alberdik egindako kresal usaindun hausnarketa bat. Interesgarria, zalantzari gabe. Lehenbiziko erronda. Zenbat auto lehiatzen dira bat formulako lasterketa bakoitzean, 18 edo 20? 20. Zuzen. Eta... bokala. Askatzen, hasi dugu. Hurrengo erronda. Ariketa, beste bi. Bilboko ze auzok izan du lotura estuagoa mehatzaritzarekin. Errekaldek edo... Bai. Ondo, oier. Bai. Farkatu. Lasai. Zeta. Hirugarrena. Non dago, Loarreko gaztelua. Errioxan edo Aragoin? Aragoi. Oso ondo. Bokalak datoz. A. Hurrengo errondara salto. Pare bat. Euskalduna jauregia, musika eta kongresu jauregia izan aurretik, zertzen burdinola edo ontziola? Ontziola. Labatea euskaldunatxo. Pare bat bokal, kasu honetan. Eta ontziola gaipatuta, Xabier Alberdik egindako kresal usaindun hausnarketa bat, horixe esaldia. Azken berbak irakurtzen dira, Bai, Euskal Itxas Museoko zuzenaria da, bide batez, Xabier Alberdi. Ziate jaramona hondirik egin lekitxarrek, ez legazpiarrek ere, dena gerne! Historialaria, bai. Hurrengo errondara salto, bikote? Bai. Ia ba. Zein artistaren ekarpena da kubismoa, Salvador Dalí edo Pablo Picasso? Dalí. Errebotea, zaida Ainara. Nongoa zen Salvador Dalí, Katalunia edo Valentzia? Katalunia. Bai. Erre, askatu duzue. Eta eskua zuena da orain gainera. Hurrengo errondara salto, bikote? Edo? Bai, ez. Hurrengo errondara bai, ez. Bai. Ja ba. Danborrarekin batera, zein instrumenturen erritmora egiten zuten aurrera infanteriako soldaduek? Tromboia edo zehar xirula? Zehar xirula. Bai. M, izkia, askatu dugu. Bueno, zati askotxo, argituta, askatuta dagoeneko, puntuak bilatzen ari zarete pixkanaka, komodoina lortzekotan, esaldiare asmatu barra dago. Aurrera ingo dugu, bikote? Bai, aurrera. Azpigarrena ba. A ber, hori. Non mugitzen da azkarrago soinua, airean edo uretan? Airean. Ez, uretan errebotea lekitxora, zein da azkarragoa? Argia edo soinua? Argia. Ez que hau ya fallaten got ikaslik ez, atitxutxena. T. Bai. Zeitxura, askatu nahi duzu Xabat? Ba, itxasora botako gara. Itxasora, bertatik atorreta esaldia, guazen? Biztan da, itxasoari bizkarra eman da, bizi garena. Zuzena da? Garela bestela. Ukitu dugu, Zaida Ainara, urrezko aukera orain. Eta aurrera segiko dugu. Txinan, zein da komertzio elektronikoaren aitzindaria, Alibaba edo Alibator? Bai, Alibator? Ez? Joder. Antxe errebotea lekeitiora. Erne, Asiako zein herrialdetan dago Jaipur iria, Japonian edo Indian? India. N. Ara, N-a. Bizi garela Venga, barriro botako gara. Barriro, ia ba. Biztan da, itxasoari bizkarra eman da, bizi garela. Hori bai? Hori bai, oso ondo! Oso ondo, mutilek! Komodina! N-a aipatu eta N-a agertu baita. Ondo, lehenbiziko eskua eta lehenbiziko komodina banatuta. Zaida, Ainara. Bueno, puntutxo batzuk ere arrantzatu dituzu, Eta orain, zuen txanda, zuen eskua hause, esaldiak honako itxura du.
denuntziatua. Carlos Arguiñanoren perla bat. Asko baititu. Eta emango ditu oraindik ere, baina hauetako bat hementxe ezkutatuta. Az gaitezen lanean. Txirri paiazoak marra beltz lodia du begietako baten gainean. Zein begitan? Ezkerrekoa edo eskuinakoa? Ezkerrekoa. Ezkerrekoa. Mira, oso ondo inara. Oso ondo. Bokala. Aurrera. Askatu dugu. Zein herrik du itxasargia? Plentzia edo ziburu? Lentzia izango. Ziburu uste dut. Ziburu. Bai. Zeta. Ari gara, pixkanaka. Zenbat lagun agertzen dira Edward Munch margolariaren Garrasia kuadroan, bat edo 3? 3. Bai. Bokalak dira, askatu dituzuenak, bokala hain zuzen be. Carlos Arguiñanoren perla baten atzetik gabiltza gogoan izan. Laugarren errondara salto bikote? Bai. Ia ba. Beste 3 ikur. Gorputzeko zein ataletan dago esternokleidomastoideo izeneko giarra, lepoan edo hankean? Lepoan. Bai. Erizain laguntzaile. Ene. Aipatu dugu. Zer, berba batzuk bai, Arguiñanoren perla badau. Askatu nahi duzue? Hendik ez. Aurrera, ba? Armarriei erreparatuta, zein lehoi ageri da eskuan gezia duela. Lapurdikoan, Zuberoakoan? Zuberoan. Zuberoakoa. Eta errebotea, zer ageri da Lizarrako armarrian? Izarra edo Lizarra? Trampa izango da. Izarra. Erre. Epa. Ze ona. Lehen bizkorra zizarete, saiakeretan eta, ez dakit errepikatu nahi duzuen. Estrategia bera. Edo aurrera egingo dugu bikote? Aurrera. Ia ba? Zein izen ematen zaio bidasoan arrantzatzen den lehen izokinari? Lehen biziko edo goiztiarra? Lehenbiziko. Bai! Zer irakurtzeko moduan? Zer esan zuen Carlos Arguiñanok? Hortze daukagu ez batuta. Saiatu nahi duzu askatzen? Bai. Venga, bai. Nor saiatuko da? Venga. Anxa bat, ozen eta argi mesedez? Egia esan, nik arrantzarik gabe ezin dut bizi. Eta zuzena. Akatxe txiki bat zaidak eta inarak barre, Beti letra bat gora bera kontuz, Zein esparrutan gailendu zen Euken Ostolaza? Abeslaria, margolaria? Euken Ostolaza. Margolaria da. Abeslaria esan behar. Xabat oier, rebotea. Zertzen Euken Ostolaza? Baritonoa edo tenorra? Tenorra. Te. Askatuko dugu. Zagit aurrez egindako akatxetik, zerbait ikasi ote dugun, Carlos Arguiñanoren perla bat ezkutatuta daukagu hemen. Xabat oier? Duten bardina ez da. Ez da urik. Askatu nahi duzu, Nahi bai, baina. Venga, beste Bale, bai. Bai? Bai. Ia ba? Nahi du. Egia esan, nik arrautzarik gabe ezin dut bizi. Hori izango da? Hori izango da? Bai. Bai? Bai. Bai edo. Bai, hori bai! Hori bai! Bigarren komodina oso ondo. Eta Arguiñano arrautza. Bai. garrantzitsua erreparatzea, eneak ja Ja, ageri ziren. Zeuden guztiak agertzen dira. Oso ondo! Bi arrautza ez, bi komodin, Xabat. Eta oier, 250 puntu, bi komodin. Zaida Inara, 180 puntu. Desabantaila momentuz sokatiraren hasieran. Ia gero gertatzen den, sokatirera goaz. Finalerako txartela. Jokoan, neskak, zeuek hasi? Ja. Euskar erantzun, lehenengo erantzunarekin geratuko gara, sortu guazen denpora. Zein da Estatu Batuetako unibertsitaterik zaharrena?
Harvard. Osondo. Xabat, Oier, denpora. Zenbat egun dira 96 ordu? Komodina. Lau. Erabili dute, pentsatu barik, ondo. Bi dituzteta? Bi dituzte, Bueno, bai, bat. Zaida Inara, denpora. Nork irabazi du binakako gizonezkoen pilota txapelketa? Zebikotek. Paso. Elordi Zabaleta, zein hizkuntzatik dator postdata esapidea? Latinetik. Oso ondo. Xabat Oier, denpora. Zein hegazti arrosak dauka dantza genero baten izena? Flamenkoak. Bai. Zaida Ainara, denpora. Zein probintziatan zaude Donapaleun baldin bazaude? Lapurdin. Nafarra bera. Nola izena du animaliak aztertu eta ikertzen dituen zientziak? Zea, Zoologia. Bai. Xabat Oier, denpora. Zenbat silaba deitu Zarrakasteluk? Bost. Bai. Neskak, zegoen txanda, denpora. Nork idatzi zuen amek ez dute eleberria? Kati Xagirre. Ikain. Barre horiek irakurrita da izango du. Mutilek, zegoen txanda, guazen denpora. Zein da landarei kolore berdea ematen dien pigmentua? Klorofila. Bai. Zaida, Inara, denpora. Zein koloretako gazta dela esaten da gorgontzola? Zuria. Gazta urdina. Zein astegunek esaten digu gezurra azkena dela iradokita? Asteazkena. Osondo. Xabat Oier, denpora. Zein iritakoa da IDK saskibaloi taldea? Donostia. Bai. Zaida, Inara, denpora. Zein musika tresna jotzen dute oreka teixako kideek? Txalaparta. Bai. Xabat Oier, denpora. Zein lanbide izan du Leopold Eyartz Miarristerrak? Komodina. Astronauta izan da. Eta bigarrena, erabili dugu, komodin guztiak agortuta orduan, 42 segundo, markagailua iraulita momentu honetan, Zaida Ainara, baina ez dago ezer erabakita oraindik, Neskak, denpora. Zer izenekin ezagutzen dira probak pasatuz toki itxi batetik ateratzea helburu duten lekuak? Escape roomak. Osondo. Xabat Oier, denpora. Europako zein hiritan dago Garnier opera? Paris. Bai. Zaida eta Ainara, denpora. Nola deitzen zaio antzesle bakar batek jokatzen duen antzerkiari? Monologoa. Osondo, bakarrezketa monologoa. Xabat eta Oier. Denpora. Norena da hitzekin jolasean diskoa? Paso. Esti Marquezena. Esaera bukatu txapela buruan eta ibili... Munduan. Zaida eta Ainara, denpora. Zein hiriburutik pasatzen da Zadorra ibaia? Gasteiz. Osondo. Xabat Oier, denpora. Mirari Martiarenarekin batera nork egiten du luze edo motz ikuskizuna? Idoia Torregarai. Osondo. Azken segunduak, neskak zegoen txanda, denpora. Zenbat kolore ditu Mexikoko banderak? 3. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zein musikariri buruzkoa da berpiztu liburua? Kepa Junkerari buruz. Kepa Junkera, eta tio. Ba, berpiztu beharrik ez zarete hil sokatira osoan zeharreta, ala ageri da, markagailuan, demora bukatuenerako, 291 puntu, legeizion, legazpin, 149. Do? Baina, oso ondo, neskak, etorri zailkatu zemozko? Bai, ondo. Sentsazioa? Ondo. Ondo. Etxean errazago. Bai, eta galera aurrera egin duzu, ez da gutxi? Ze ondo, utxik egin barik urrengoen etorriko zarete, noski? Bai. Zaino gongo gara. Hau neskak, gero arte. Antxe, gure lekitxarrak, Xabat eta Oier. Bat lehiakide hona eta bestea entretenimentuaren izenen etorri omentzen, baina, bueltan, lanak ondo parekatuta dituzu, Bai, aportado. Bai, ez da? Bai. Tensio apur bat ere bai, Oier? Bai, baina ez hori ukin bir da. Ja. Osea, bestela lo heltze zara. Bueno, askatzeko badukazu zure metodoa ere. Bai, jo, Gero, ozarra naztu. Txoka, ez dut bota. Bueno, suave, momentu zondo, txukunari gara, eta txukunari duzu zarete sokatiran ere, 291 puntu, beraz, 291 euro, patrikara. Bai, neku da. Biziko dirutxoa, bai. irabazita. Eta zakua noski, askoz gehiago, gaur, erne jokoan, 13.892 eta 92 euro! Bueno, artistak, gure mutilek, argi geratu da, Xabat eta Oier. Arte disiplinaren bat, holan, gustuko duzuena?
Esan daitekena, oier. Galdera trampa. Ba, bez, geu gara artistak, beste guztiza. Bueno, zu ez gain, kalitate handiko artistak ditugu Euskal Herrian. Fijo, bai. Bai. Gaurko eremuak, adi, Eskultura eta hori. musika, pintura, zinema. 3 disiplina artistiko aurkeztu ditugu, eta orain azalduko diren euskal artistak, euren arte esparrua zein den asmatu beharko duzuen, artista handiak guztiak, artista emakumeak badatoz. 1 segundo, denpora. Maria Luz Ozaita, musikaria da, pintorea da, zinemagilea da. Inma Sara, musikarekin lotuko dugu, pinturarekin edo zinemarekin. Arantzazu Martínez, Bere piztau bat zinema. Alauda Ruiz da Zua, Zengo ba, pintura. Mireia Gabilondo, Zinema. Mentxu Gal, Musika. Izaskun Arandia, Ni pineko Musika. eta bera ikusiko. Bata desonatu zuela. Vale. 33, Artista handia izatea. segundo. Ni mentxu Bai, garpetzen hori duela. bai. Mireia Gabilondo zinema da, bai, fijo. A ber, ondo ez daukagu lan, hori fijo. On aldaketak aldu zein, daia zer ikurteten da den. No, bez, estadistika. 2 segundo aldaketarik egingo dugu. Bai, zeu zer aldatuko. Pasako Inma Sara musikara. Venga. Inma Sara, Sara, musika. Musikara, beste aldaketarik. Jotxun ba. Listo. Aldatu. Aldaketarik, Besteren bat. denpora barik, Giratzen bagara. geratuko gara. Ez da esatutu nahi. Azken momentuan egin duzu aldaketa, Inma Sara, Bai. musikara. Eraman duzu, Ba oso ezaguna bere esparruan. Bai. Musikarekin lotzeko aldaketa hori ondo gina dago? Ondo, Venga. Inma Saratxaga, jatorrizko izena Inma Sara izen artistikoa, eta ospean dio lortu du orkesta zuzendari lanetan, berak. Mireia Gabilondo. Ezagutzen dugu, Mireia? Ustez bai, bueno, ez dakit. Falla badugu, ez dugu zautzen. Zinema gilea? Aktore ezaguna, antzerki gintzan lehen urratsak emana, eta antzerki gintzan jarraitzen duena, baina zine zuzendari lanak ere egindakoa Bergalarra. Alauda Ruiz de Azua. Asko entzuten ari da momentu honetan bere izena. Zehozegaitik. Pintura. Zuzena da? Zinema zuzendaria, 5 lobitos. Bai, 5 txokume, eta, bueno, oso ezagun egiten ari da. Izaskun Arandia, zinema, Arantzazu Martínez Mentxugal pintura, eta Maria Luz Ozaita, musikarekin lotu behar zen. Tira, bagoitza bere esparruan, Xabat eta Oier, baina zuek ere zuenean artista handiak zarete noski, beraz eutxi horri eta diruari, 280 euro adituzu eta. Horrikote! Etxema guztiak mila eskerra robotierren, oso pozik hau. Aurror! Eskerrik asko.